1989an sortu zen. Kaixo, hau herriko plaza da. Eta hemen ni asko egiten dira jolasitako naiz. Kaixo, hau Itsasondoko udaletxea da. Eta 1985an sortu zen. Hau Itsasondoko parkea da. Ongi etorri Itsasondoko elizara. Orain dela 500 urte inguru eraiki zen. Hau Zaharren elkartea da. Eta bizi nahi du izena. Ongi etorri bizi nahi elkartera! Gertatu ez gero, hemen daukazue farmazia. Hau da Itsasondoko estatua. Izaskun du izena. Kaixo, hau Itsasondoko mediku etxea da. Itsasondotik Oria ibaia pasatzen da ere. Hau da Itsasondoko tren geltokia eta egunean zehar tren asko pasatzen dira ere. Hau da tren geltokia eta hemen etxuti zaio trenari. Hau da Itsasondoko janari denda. Erosketak egitera etorri honea. Hau da Itsasondoko taberna, goxe daukazunean etorri honea. Honekin Itsasondoko herria bukatzen da. Beste bat arte!